zaintzaileek ere egin nahi duena neurri batean, ezta? Zure bizitzari buruzko planak, zuk hartzea, zuk erabakitzea, zer nahi duzun, orain arte egin duzun bezala, aurretik egin duzun bezala, zuk zer nahi duzun zure buruari galdetzea. Eta hori, erakundeek eta herritarrek gero bermatu egin beharko genuke eta lukete. Garatzen eta hori guztiari forma baten buru belarri ibili dena da Maria Salsamendi, bera da Usurbilgo Gizarte Zerbitzuetako burua. Maria. Zer diren edo eta pertsonan oinarritutako arreta ereduaz ari geranean zertaz ari geran, dagoeneko ulertzen hasita egongo zeatela uste dugu. Ikusitako bideoek zertan eta nola ari garen argitzeko baliagarriak direlako. Zaintzaren gaiaren bueltan erakunde, lantalde, eragile, familia eta pertsona asko ari gera. Udal Gizarte Zerbitzuetan erakutsi dugun moduan ari gara lanean. Eta hortan sakontzen jarraitu nahi dugu. Uste baitugu, modu hontan aritzeak, pertsonen bizitzak hobeak izateko bidean eragina baduela. Zaindua edo zaintzailea izan da ere. Eta zer esanik ez, iraupen luzeko zaintzen beharra dagoenean. Egoera horietan, ongizatea areagotzen duela dagoeneko demostratua baitago. Sinplea, baina aldi berean konplexutasun handiko lana dela adierazi nahiko genuke. Arreta ereduaren eraldaketaz ari geralako. Zaintzak ulertzeko modua aldatzeaz ari geralako. 2025ko martxoan gaude eta ona iristeko bidean emandako urratsak asko izan dira. Eta esanguratsuak izan diren batzuk ekarri nahi ditut. Bailarako berdintasun teknikariekin batera, 2019an zaintza erregimenaren diagnostikoa abitu izana. Zaintza astintzeko beharra konpartitua ote zen berresteko, aritu eta adituekin izandako hizketaldiak. Zaintzaren afera erdigunera ekartzeko antolatutakoak. Eluia solasaldiak, jardunaldiak, hitzaldiak. 2022ko zaintza azoka. Herritarrekin izandako bilera edota elkarrizketak. Euren bizipenek arduradun tekniko eta politikoei norabidea fintzen lagundu baitigute. Erakundeak, enpresak astindu izana edota eurak gu. Denok gaiari lehentasuna emateko. Zaintza eremuko gabeziak ikustarazi eta urgentziak argiztatzeko egindako egina da. Horrela soilik aurkituko ditugulako konponbideak. Hori guztia aurrekontua eta lantaldea handituta gertatu da noski. Asko da denbora honetan hitz egindakoa, hausnartutakoa, birpentsatutakoa eta gauzatutakoa. Eredu berri baten bila aritu gera. Laburrean esan da, egiten deguna beste modu batean egitean datza eraldaketa. Horrek guztiak, gutako bakoitza, gizarte langile bakoitza, bultzatu du aztertzera herritarrak gure ganak zer diren edo eta pertsonan oinarritutako arreta ereduaz ari geranean zertaz ari geran, dagoeneko ulertzen hasita egongo zeatela uste dugu. Ikusitako bideoek zertan eta nola ari garen argitzeko baliagarriak direlako. Zaintzaren gaiaren bueltan erakunde, lantalde, eragile, familia eta pertsona asko ari gera. Udal Gizarte Zerbitzuetan erakutsi dugun moduan ari gera lanean. Eta hortan sakontzen jarraitu nahi dugu. Uste baitugu, modu hontan aritzeak, pertsonen bizitzak hobeak izateko bidean eragina baduela. Zaindua edo zaintzailea izan da ere. Eta zer esanik ez, iraupen luzeko zaintzen beharra dagoenean. Egoera horietan, ongizatea areagotzen duela dagoeneko demostratua baitago. Sinplea, baina aldi berean konplexutasun handiko lana dela adierazi nahiko genuke. Arreta ereduaren eraldaketaz ari geralako. Zaintzak ulertzeko modua aldatzeaz ari geralako. 2025ko martxoan gaude eta ona iristeko bidean emandako urratsak asko izan dira. Eta esanguratsuak izan diren batzuk ekarri nahi ditut. Bailarako berdintasun teknikariekin batera, 2019an zaintza erregimenaren diagnostikoa abitu izana.
zaintza astintzeko beharra konpartitua ote zen berresteko aritu eta adituekin izandako hizketaldiak. Zaintzaren afera erdigunera ekartzeko antolatutakoak. Eluia solasaldiak, jardunaldiak, hitzaldiak. 2022ko zaintza azoka. Herritarrekin izandako bilera edota elkarrizketak. Euren bizipenek arduradun tekniko eta politikoei norabidea fintzen lagundu baitigute. Erakundeak, enpresak astindu izana edota eurak gu. Denok gaiari